Bideo honetan ikusi behar dugu nola egin flip-flop bat beste batekin. Hemen proposamen honetan dituzue ikusi ditugun flip-flop guztiak eta izan ditzakegun binaka kombinazio guztiak. Orduan nik kombinatzeko bi sarrera dituzten flip-flopak sarrera bakarra dutenekin egin behar dut bi ariketa. Egin behar dut D flip-flop batekin JK baten funtzionalitatea. Eta gero SR batekin D flip-flop baten funtzionalitatea. Prozedura berdina izan behar da edozein kombinazionako. Beraz, hor geratuko da erreferentzia bezala. Esan bezala, lehendabiziko ariketa bat egin behar dut, eta D flip-flop batekin egin behar dut JK funtzionalitate bat. Bale, orduen, prozesua egin beharko duguna da. D bat baldin badaukagu, egin behar duguna da D flip-flop bat marraztu hemen. Venga, marraztu ezakegun D flip-flop bat. Hemen txe. Bere D sarrerarekin. Hemen. Bere CLK sarrerarekin. Clock sarrerarekin. Eta bi irteerak. Q eta Q marra. Hauxe da, daukaguna eta nahi dugu JK baten funtzionalitatea. Zer egiten zuen JK batek? Pues, hauxe, 0 eta 0 baldin badira sarrerak, irteera ez du aldatzen. 0 eta bat baldin badira, 0ra. Bat 0 baldin badira, batera jarri eta bat baldin badira, alderaztu. Berriz, D bat daukagu, eta bazpare jarriko dut D baten erantzunare bai, hemen izateko referentzia bezala. 0 baldin bada sarrera, irtera 0ra. Bat baldin bada, batera jartzen du. Osea, hau daukagu eta hau egin beharko dugu. Ikusi ezagundo da. Hau daukagu eta JK bat nahi dugu egitea. Beraz, zer egin behar dugu? Bale, JK nahi badugu, jarri behar ditugu sarrera hauek, flip-flop hauen sarrerak, flip-flop berriaren sarrerak, ez ditugun flip-floparen sarrerak, sartu behar ditugu hemen sarrera betzela. J eta K. Listo. Eta orain jarraitu behar dugu diseinu prozesuaren berdina. Jarri behar ditugu egia taulan sarrerak lehendabizi, gero ditugun egoerak, bakarra denezku bakarra jarri behar dugu. Sarrerak esan bezala, begira, J eta K sarrerak eta Q. Eta egin behar dugu egia taula, hiru hauekin. Eta kombinazio guztia jarri behar ditugu, eta gero, hasten nahi zenean hau betetzen, hobeto xo ulertuko duzue. 0, bat, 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 0, 0, bat, 0, bat, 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 0, eta bat, bat, bat. Hemen txepixkatea gauza txukuntzeko, marra jarriko dut. Eta horren, hau da nahi duguna, sarrera hauen arabera eta egora hauen arabera, ikusi beharko dugu zer egin behar duen, zer nahi dugun egitea, gero, orain, hau da, orain horrela atxe baldin banago, JK baten funtzionalitate bat jarraitu, zer izan behar dudan gero. Hauxe izan behar dut, begira. JK bat nahi dut, eta JK batek egiten duena da hauxe. 0 nagoenean eta sarrera gaudenean 0-0, ez dut aldatzen. Irtera baldin badago edo Q baldin badago batera eta sarrera baldin badago 0-0, ez dut aldatzen. Beraz, batera utziko zuen. Berriz, 0 eta bat baldin badaude sarrerak ez du axola. Nola dagoen egoera, honek 0 jarri behar ditu bikasutan. Bat 0 baldin badaude sarrerak ez du axola nola dagoen egoera, zeren honek egin behar duena da, batera jarri. Bat eta bat, eta azkenik, sarrerak baldin badaude batera, alderaztu egin behar du. 0 bihurtu behar du batean, eta bat hori 0an. Hauxe da, nahi duguna. Baina hau egin beharko dugunez, D batekin, orain ikusi beharko dugu nola egon beharko den D sarrera, daukagun flip-floparen sarrera nola egon beharko den, funtzionalitate guzti hau izateko. Hau da, zerotik. Egoera honetan, transizio hauek izateko. Orduen, D flip-floparen transizioa, bakitzu zein den hori jarriko dut. Ja, D flip-floparen transizio taula, orain. Eta gero, nola egon beharko dira, bere sarrera, dara D, zerotik pasatzeko zerora, zerotik batera, batetik zerora, edo batetik batera. Transizio egia taula, hau izango zen. Horaxe jarriko ditut. Orduen, D flip-flop bat. Zerotik zerora pasatzeko, bere sarrera egon beharko da zeroan. Zerotik batera, sarrera egon beharko da batean. Batetik zeroa, zeroan. Eta batetik batera, batera. Hau da, geroko egoera da justo jarri beharko duguna sarreran, nahi duguna egiteko. Beraz, hemen, sarrerak, nahi baldin baditugu geroko egoera hor lagon, sarrera egon beharko da berdina, 0, bat, 0, 0, bat, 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 0. Hauxe da, D egon beharko den bezala, guzti hauen arabera, funtzionalitate guzti hau egiteko. Beraz, orain geratzen zaigun gauza bakarra da, honen sarrera hauen arabera, honen Karnoff egitea, eta zirkuito hori hemen sartzea, funtzionalitate guzti hau lortzeko JK-arena. Ordene, egin dezagun D Karnoff,
ditugu hiru sarrera, beraz, hiruko Karnov. Hemen J, K eta Q, hauxe direlako sarrerak, eta hemen Karnov guztia, 0, 0, 0, bat, 0, 0 eta bat, eta sartzen ditugu D horiek. 0, bat, 0, 0, bat, eta horrein bat, 0, bat, 0. Horde, nola egin multzoak hemen? Ba, hartu behar dut. Hau, eta hau ziklikoki adibidez. Hau xeren honen terminua izan behar da J, kumarra, eta honena izan behar da kamarra, eta Q. Beraz, D, da bi termino hauen batura. Edo, zirkuito hau, J, Q, gehi, kamarra, Q. D, horrelaxe egon beharko da, sarrera hauen arabera, funzionalitatea hau izateko, J, K flip-flopare. Beraz, hau geratzen zaigu hemen sartzea, orduen J, Q marrarekin, hau hartzen badegu, J, Q marrarekin, and, eta orain, kamarra, honi egiten badiogu, not, kamarra, honekin, hau, beste termino bat, eta bi hauek batuta, hor batekin, hauxe da D. D sarrera, behar dugun D sarrera, egiteko funtzionalitate guzti hau. Flip osoaren J eta OICLK sarrera, hauxe izango zen, berdina, eta orden konexio hauekin, sarrera hauen arabera, J eta K sarrera hauen arabera, konfiguratzen dugu gure D, egiteko egia taula hau dela J eta K batena. Beraz, horrek esan nahi du, hemen egin duguna, hemen daukaguna, izango zala, lauki honetan daukaguna, hauxe da J eta K flip-flop bat. D batekin egina. Ados. Prozesua berdina izan behar da, edozein aldaketarekin, edozein bihurketarekin. Orain egin behar dudana da, ja hemen adibidez, bai. Orain egin behar dudana da, SR batekin, suposatu SR bat dudala, eta T bat egitea nahi dugula. Prozesua berdina. Venga, dudan flip-floparen marrazkia egin, SR daukat, beraz SR erabili behar dut. SR flip-floparen marrazkia egin behar dugu, bire S eta R sarrerarekin, hemen CLK, eta bere Q eta Q marra irteerak. Daukagun flip-floparen marrazkia egin, gero jarri behar ditugu sarrera bezala, nahi dugun flip-floparen sarrera, kasu honetan, eta orain pentsatu beharko dugu hemen, zezipituak egin, hau konfiguratzeko egiteko terena. Ja, T batek egiten zuena da, gogoratzagatik, 0 denean hau ez da alderazten, eta bat denean hau alderazten du. Bale, hau da nahi duguna. Eta SR-ena jarriko dut ere bai, SR, hauek egiten hauxe. 0-0 direnean hau ez da aldatzen, 0 eta bat direnean reset bat 0-ra, bat 0 direnean set bat batera, eta bat hau ez da erabiltzen. Hau ez da erabiltzen, hauxe da egiten duena. Beraz, orduan hasi gaitezen hau konfiguratzen nahi duguna egitea. Hain nahi dugu T. T sarrera hori hemen jarri, flip-floparen beste irtera hemen jarri Q, eta kombinazio, bi hauen arteko kombinazio guztiak dira 0, 0, 0 bat, 0, 0, 0 bat, bat, 0, bat, eta nahi dugu orain horrelaxe baldin badago, T batek egin behar duena da hauxe. Hauxe da nahi duguna, Q baldin badago 0an eta sarrera baldin badago 0, T horrek ez du aldatu behar. Bale. Egora baldin badago batera eta sarrera baldin badago 0, T flip-flop horrek ez du aldatu beharko. Q baldin badago 0an eta sarrera baldin bada bat, aldatu egin beharko du. Hau baldin bada bat eta sarrera baldin bada bat, aldatu beharko du 0ra. Hauxe da nahi duguna. Nahi duguna, orduen konfiguratu behar duguna, dala SR flip-flop hori, konfiguratu beharko ditugu, transizio hauek izateko. Nola egon beharko dira, sarrerak 0-0, jarriko dut hemen SR flip-floparen transizio taula. Transizio taula dira orain. Oraingo Q, geroko Q, eta nola egon beharko dira sarrerak
transizio horiek izateko ja, 0tik pasatzeko 0ra, pues SR egon daitezke 0-0 aldaketarik ez izateko, edota egin dezaket 0 bat, orduene 0 isa. 0tik pasatzeko batera, hemen egin beharko dut set bat, ez dago besterik. Batetik nahi badugu 0ra, hemen egin beharko dugu reset bat, eta batetik batera pasatzeko, jarri ditzaket sarrak 0-0 aldaketarik ez sartzeko, edota egin dezaket bat 0, hau da, isa 0. Hauexek izango ziren, 0-0 eta bat 0. Beraz, hauexek dira transizioak, da? Bai, marko. Orduan, hau erabili behar dut, hemen sartzeko, transizio baldin moduko 0-0, 0 isa egon barko dira. SR hauek, bat, isa 0. 0 bat 0, eta bat 0, 0 bat. Horrela egon barko dira sarrera hauek, egiteko guk nahi duguna. Beraz, ja, bimendik karnofik ez dugu egin behar. Hemen ikusi behar dut S dela isa da, baina termino ez du simplifikatu behar, termino hau hartu behar dut, dela T bider Q marra. T bider Q marra da S. Eta R ere bai da, hau honekin, T bider Q. Hau dira S eta R-en adierazpenak, egia taula honetan, hauen arabera, sarrera hau eta egoera hauen arabera. Beraz, jarri behar ditut horrelaxe, guk nahi duguna egiteko, S, T eta Q marra. Horrelaxe, eramaten badut. Hemen, lehendabiziko terminoa, T, Q marra, eta orain T eta Q. T berriz, ere bai. Eta bi hauek, ez barkatu, T hau da, hau da S, hau konektatuko nuke horrelaxe, eta hau da R. Hortxe, eta hau izango zen T flip-floparen CLK sarrera berdina. Biratzazue, egin dugu T flip-flopaten funtzionalitatea, hauxe, SR hauek konfiguratuta horrelaxe, eta SR flip-flop bat erabiliz. Beraz, ikusten baduzue hemen barruan daukaguna, hau da justo T flip-flop bat dagoela eginda SR batekin. Ados, ariketa guzti hauek berdinak dira. Prozesu berdinak jarraitzen da eta bestineko kombinazio hauek zuentzat usten dut.